Eta hori kanpotik zelan gelitzen zelan doien obri, ez? Ba, ikusten da zelan injaben Fosterek hori kurba danak, hori buelu parkeruntz dauena, edifizioa ze lotura daukon. Ba, material diferentiek, eta hori ikusten instalazio danak bai azpikaldetik, da oso didaktiku da, ba, gure proiektuetan erabiltzeko elementu diferentiek eta ba, oso ondo dago. Eta hori ikusten zelako buelu daukon parkeruntz, eta oso interesante eta ba, potente ez. Hor, ba, guzkize filtretako bai, ba, protekzioek, ikusten substrukturie altzairuzko eselan dauen, hori gero aluminio edo elementu horrekin tapetako, eta instalazio danak, ez? Ba, konduktu, ventilazio konduktuek, gero azpitik, ba, gero buruz pasauko da biez, eta parkeru zelan zabaltzen dana. Da ben ikusten daia atzera batik, ba, zelan dan perspektiba guztize, eta buelu ez, zenba daukon.